Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gaztelatu saioa Elgorriagara hurbildu da. Bertan, Asier Arrietarekin bilduko gara. Berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Maria Redondo elkarrizketatuko du. Bueno, arratsaldeon, Asier Arrietarekin gaude. Zer moduz, Asier? Ongi, hementxe, txalde pasa. Bueno, konta iguzu pixket non gaude? Bueno, Elgorrin gaude, eta Elgorrin zehazkin ere itxeko atarin, portalin. Odan, zu hemen bizi zara Elgorriagan? Bai. Vale, eta, bueno, pixkat konta iguzu, zutaz ikasten zaude, lanean zaude? Lanin nago Donostin, eta, bueno, Donostin bizi izan naiz, aurreko urtiak, eta bertan ikasi dutelako, eta bar, baina, bueno, ja ikasketak akituta, eta guain ja herrira buelta indut, eta egiten dut joan etorri, egunero. Aderkita, bueno, Elgorriagaren inguruan pixkat gehiago sartuta, zenbateko populazioa badago Elgorriagan? 200 biztanle inguru izanen gara, 200 eta gutxi, ez da herri oso ondia, baina nahikoa. Eta gazteak zenbat gazte badire herrien gutxi gora bera? Gazte, bueno, gazte zer konsideratzen alden, batuko dugu 15 urtetatik 30 ibiltzen garenak izango gara 20 inguru, olatxu, 20 inguru, bai. Eta herrian badago bizitza? Osa, Bai. erran nahi dut kalean eta? Bai, negua beti hilago egoten da herria, bueno, leku guztietan bezala, asteburutan eta udan ikusten da mugimentua eta ikusten da, bai, saltsa, ez? Aste tartez eta negua beti ikusten da itzaliago, normala den bezala. Eta, bueno, ikasketa aldetik, herriko aurrek eta gaztek non egiten dituzu ikasketak? Bueno, kontua txikitatik, berez aurreskolara eta joaten gara Doneztebera. Eta Donezteben egiten dugu aurreskola, egiten dugu batxillergora arte, hau da DBH-era arte, DBH laugarren mailera arte, eta gero ja mugitzen gara Lekarozera. Bai. Eta euskaraz egiteko aukerarik badago? Bai, noski, hemen Donezteben euskaraz, D ereduan dugu. Bai. Gero, ja, lan eskaintza badago gaztentzat, herrian? Hemen herrian bertan, erranen nuke, igual, hemen ostatun bertan edo balnearion, ez? Herriko gaztik askotan balneariora mugitzen dire, udan eta lanitera, bai. Ordan, lan mota izango da, gehiago zerbitzuzko lanak? Bai, ostalaritzakin lotua gehien bat. Bertzela herrin dagona da hori, herrian bertan bertzelakorik ez da, gero mugitzen da jendia, bueno, Doneztebera edo urrunago, gaztik zehazki, igual dantxarinera edo bueno, bertze herritako normalki ostalaritza eta sektore horietan, bai. Baina bali dituztu igual ikasketa espezifiko batzuk eta joan behar zara hiri handietara lan egitera. Bai, hori da. Demagun irakaslia baldin bazara, igual ahal duzu, hemen ingurun zeo zeharrautu, baino, adibidez, nik ikasi dutenakin bai tokatzen zait. Donostira mugitzea, da badire lan batzuk eskatzen dizutenak mugitzea, ez? Hirigune handitara eta jende densidade gehiago baden lekutera, ez? Lan motan arabera, beti. Zuk zer ikasi duzu? Zuzenbide, Donostin. Inun zuzenbide eta orain nabile abokatu bezala. Eta hori, justo lan mota horietan, bai, edo ingenieritza batin ere, igual tokatuko zaizun ikuste berdin, ez? Mugitzea azkenin mugimendua dagoen lekura, eta hori dire hiriak. Neri zehazki ikuste dutena da lan klase honekin, Iruña, Donosti edo hirigunetara mugitu beharra duzula.
Eta, bueno, gazte mugimenduari dagokionez, herrian gazteak elkartzen zarete? Bai, elkartzen gara. Kontua da, herriko gaztiak osoki, igual urteko data markatutan. Ez, gero norberak badu bere kuadrilla, hau da, herritik kanpo, ondoko herrikukin nahazten dire, ez, lagun kuadrillak. Eta herriko gaztik denak batera, askotan izaten da gehiago, olako data markatuta, inauteritan, bestetan, eta bar, edo kasualidadez igual ostatun, baina normalki bertzela, gazte bakotxak edo iten dugu pixkot gure aldetik, zabaltzen dugu, zirkuloa herritik haratago, ez orokorrin. Eta herrian elkartzen bazarete, zein tokitan elkartzen zarete eta zeren inguruan, zertarako edo zeren inguruan solasteko? Elkargunea errango nuke ostatua dela, herriko ostatua. Hemen ostatun badago mugimendu desente, jendia hurbiltzen da eta funtzionatzen du, eta hori, zentro neuralgiko erraten dena, mugimendua, saltxeoa dagoen lekua, ostatua da eta hor elkartu gara. Soziedade bat, elkarte bat ere badago, baina, erabiltzen dugu gehiago afarik edo antolatzen direnin, baina atxalde normal batez elkartzeko eta hola, gehiago herriko ostatun bertan izaten da. Horren zentzu hortan, badago gazteen artean elkartasun bat? Bai, hau da, kontua da, elkartzen zarela, data jakin batzutan antolatzeko edo badirenin herrin gauzak antolatzen direnin, baina, klaro, gero egunerokotasunin norberak badula bere zirkulua, ez? Eta, bai, igual espontaneoki, momentu puntualetan eta bar elkartzen gara, topatzen gara, eta bar, baina bai errango nuke nahiko orokortua dela, norberak izatea bere kuadrilla, bai herriko jendia barne, baina baitere kanpora begira asko. Hau da, bertze herriko jendikin, bertze herriko gaztikin elkartuta. Eta, badago gazte mugimendu berezirik herrian? Hemen herrian, herri bezala, ez dago mugimendu bat herrikoa bertakoa dena. Ez gehiago igual bailara mailan eta hola izango zen, ez? Baina Elgorrin herrian bertan ez dago. Gaztetxerik edo arlo sozialeko elkarterik edo Elgorriagan ez duzue? Ez hola. Hau da, badugu elkartea, baina hori da aisialdi eremu bat, ez? Eta gaztetxerik edo lakorik ez dugu, edo kulturgunerik eta bar ez dugu. Ez dugu ez hemen, ez Malerrekan, hau da, baztanen baden bezala hemen Malerrekan hori falta dugu, hori ez dugu. Beraz, baina, elkarte honetatik edo egiten dituzue, aurrera eramaten dituzue gaztendako ekitaldirik edo baduzue egitarauren bat edo badago herrian? Gaztei enfokatua ez hainbertze, bai gaztetxo direnei eta aurrei bai guraso elkarte bat badela, mugitzen dena, urtin pare bat 3 gauza antolatuko dire, bidaiak, kanpora, baino gehiago adin txikigokontzat. Gero gaztentzako, guk izan hori genuen, eta oraindik hor dago, udalana den lokal bat, hori bai, pisu moduko bat, eta hor elkartu izan gara baita ere, baina normalki gehiago izaten da kanpora begira. Plazan eta bar, eta listo. Hizkuntza aldetik, normalen zein hizkuntzetan solasten zarete Elgorriagako gazteak? Hemen gaztik euskaraz, gure hartin euskaraz, bai. Beraz euskarak bai badu presentzia hori ez, zuen solasten duzunean? Bai. Bai, nik errango nuke azken belaunaldik garbia dela, eta azken belaunaldik erran nahi dut 80. hamarkadatik eta bar etorri diren gazte belaunaldik ikusten dela euskara dela nagusia edo gure hartin harremantzeko modua hori da. Berez, txikitatik igual bai euskaraz egiten duzu eta orduan ere gaztetan jarraitzen duzu euskara erabiltzen, ez? Bai, hori da duikabe, bai.
Eta kirol eta kulturari dagokionez, eskolaz kanpoko ekitaldiak badire, Elgorriagan? Hemen Elgorrin herrin bertan ez, normalki mugitzen gara gehiago Donestura, dela azkenin bailarako herri zera haundina, eta horri izaten da kultur eta kirol eta barren eskaintza horri izaten da. Eskolaz kanpokoa, bai eskolaz kanpokoa mugitzen gara ondoko herrira. Hemen hurbil dugu eta horara joaten gara musika, solfeo, futbola, eskubaloia, olakotarako, klase partikularrak, dena delakoa, Donestebera mugitzen gara. Ederki. Aisialdiari dagokionez, zuek denbora librea, herriko gaztek, zertan egiten duzu edo zer egiten duzu ez duen aisialdirako? Bueno, edozein gaztek bezala, elkartzen gara batzutan hemen ostatun, herriko ostatun, eta bertze batzutan joaten gara mendira, bertze batzutan mugitzen gara errekara, bainatzera, han badugu presa, herriko presa, eta horratxaldia pasatu, bainu bat hartu, orain udan gaudela, eta edozein gaztek egiten duna, ez da asko aldatzen. Beraz, ustean aisialdia modu libre batean burutzen duzu, hau da ez duzu antolatzen edo ekitaldirik zuentzat? Ez, enuk errango, bakoitzak bere aldetik eta modu libre batin, bai. Beraz, ohiturarik edo, ohitura berezirik edo Elgorriagan ez duzu ez? Hau da, pixkat esan duzuna, bai erreka edo ostatura joan, eta bai, hortik aratago, bai, enuk erranen badenik ohitura bat, Elgorrikoa dena, herrikoa dena zehazki herri hontakoa, ez. Badugu ohitura, hori, edo presara joateko, hor elkartzen dela herriko jende asko, udan, edo plazan elkartzeko baita ere, eta listo, bai, modu libre batin. Beraz, gazteak nola harremantzen zarete herrian, modu hortan, herriko espazioak konpartitzen? Bai, errandakoa, ja, ez? Espazio horietan, badire espazio komun batzuk herrian, eta nahi gabe agertzen zara eta agertzen da bertze bat, eta bueno, bai, ez da zerbait aldez aurretik antolatzen direla X edo Y gauza, eta hortara joaten garela baizik, eta, bueno. Bai, modu natural batean herrian. Hori da, suertatzen den bezala. Bata bestari ikusten, ez? Bai. Eta gaizkirortzen mazei zuen norbait, bertze bide bat hartu eta listo. Hori da. Eta geografikoki ze eremuko jendearekin ibiltzen zate edo? Bai. Ohikoa da, hemen Elgorrin, Donestutik hurbil dago, eta ohikoa da herriko gazte askok badute kuadrilla Donesteben edo Donesteben elkartzen dire, zera adinekukin eta ikasi duten jende horrekin, eta zirkuloa, hori, Donestebe aldin izatea, ez? Eta Donestebe ingurun mugitzea, eta ez soilik Donestebeko jendikin, bertze herritako jendikin. Baina hori, baita ere, adibidez nik neuk, hori, ni neu Donestebetik asko naiz pasatzen. Gehioi elkartzen naiz igual, Ituna, Zuita, eta ez dakit, bertze aldeko herri hauekin, ez? Dena da norberak non dun lagun kuadrilla, ze afinitate ditun, eta non sentitzen den eroso, ez? Eta hori, badire bi modu horiek, ez? Igual batzuk ibiltzen dire gehiago herri txikiitatik batetik bertzera, ni neu mugitzen naiz batzutan Agoitunan, bertzetan Zubitan, bertzetan Elgorrin lagunekin. Eta gero bertze batzuk, gehiago Donestu inguru alde hortan errango nuke. Eta gaia pixket aldatuz, ingurugiroari dagokionez, gazteek baduzue ardurarik? Ardura, bai, errango nuke, bueno, edozein gazteri gaur egun arduratzen diona, edo arduratzen aldion maila batin, badago noski. Hau da, ez dakit, herriko bestetan,
txoznan, patzen badugu gazte txozna, demagun, ez, urtero patzen dugula, detailik dire, baina erabiltzen dugun basu, ibiliko ditugu, mankomunitatik ematen dizkigunak, direla berrerabilgarrik, eta bar, eta, olako autuk iten alabaldin baditugu, iten dugu, ez? Eta gero ditugun kezkak, gaur egun jende askok ditun igualtsuak, hau da, krisi energetikoa, lehen gaien agortzia, eta bar luze bat, ez? Baina, hortik arata joan gabe. Orduan, badago inguruzaintzaren aldeko mugimendurik? Ez dago mugimendu artikulaturik, hau da, ez dago mugimendu zehatzik. Da gehiago norberak bere gain hartzen ditun ardurak, jokamoldik, eta saiatu konsekuente izaten alde hortatik. Eta gazteak solasten zarete gai honen inguruan, aldaketa klimatikoaren inguruan solasten duzue, zuen kezketan baldin badago edo? Bai. Herri mailan enuke errango elkartzen garenin, erran bezala igual elkartzen gara gehiago, zera ez dakit, gehiago zerbait badagonin eta ez dire olako gaiak atetzen modu natural batin, ez? Igual gelditzen dira atzeko plano batin. Gero gehiago izanen da, norberak bere lagun kuadrilan, igual sakontzen aldula gauza hauetan, ez? Horren, errango zenuke, badagon konkretuki zerbait gehiago kezkatzen dizuena aldaketa klimatikoaren inguruan herrian? Zerbait zehazki kezkatzen zaituztena edo? Herrian bertan eta ingurumenari dagokionin? Bai. Ez, enuke erranen, hola badagonik gauza zehatzik, hemen zehazki, problematika zehatzik, ez zait burutara tortzen, orain. Beraz, orokorrean, zita pixka bat, gai hau, zein erango zeinuke direla gazten kezka nagusiak herrian? Batzutan dire zailtasunak herrian gelditzeko, gaur egun gauza dagoen bezala, lana baldin baduzu hirian eta mugitu behar baldin baduzu, zailtasunak jugu, ez? Eta lehen bazirenak baino gehiago. Zailtasunak dituzu mugitzeko, zeren transportea denek badakigut, dagoen bezala, eta azkenin bizi baldin bazara eremu ruralago batin eta mugitu behar baldin baduzu hiritara lanera, juzu zailtasunak, ez? Eta horrek askotan eramaten dizu gehiago hiritara hurbiltzera edo erosotasun hori izateko eta ekonomikoki posible izateko, ez? Bertzela konplikatua delako, ez batzutan, joan etorri hortan ibiltzea eta bar, ez? Bertzetik, errango nuke alde batetik hori, bertzetik, klaro, herrian bertan etxe bizitza bizilekua arrautzia, zailtasunak hemen inguru guzti hontan dauden bezala, alokatzeko edo independizatu nahi baldin baduzu, behar dituzu baldintza batzuk eta behar dituzu espazio batzuk, ez? Eta gaur egun badagoelan errango nuke sensazio orokortu bat dela ez dagoela aukera hori, ez? Edo aukera gutxi daudela. Etxetik joateko edo zuk aukeratzeko non nahi duzun bizi eta nola. Beraz, dituzten kezka hauek aldarrikatzen dituzue edo nora bideratzen dituzue? Hemen herri mailan ez, hau da, kezkak badirenin beti kejatzen gara. Eta hori erraixa da, eta hori atetzen da, eta denek badakigu ze arazo baden, eta bar, baina hori ez da kanalizatzen edo ez da ikusten gero, mugimendu zehatzi baden horri erantzuten dionik, eta bar, ez bederen herri mailan antolatua. Erkimon, eta pixka bat gehiago Elgorriagako herriaren inguruan hitz egiten ziren bertzi igual jendearen inguruan, baina herriaren inguruan
Errango dizkiguzu herriko txoko edo tokirik politenak ikusi beharrekoak direnak, zeintzuk diren? Herri txikia da, eta erraz zautzen da. Atxalde batin, erraz ikusi duzu herri guztia, eta bueno, txokuak, bueno, ez dakit, niri adibidez gustatzen zait asko hemen zubia pasata, landabera eremu hori, oso polita iruditzen zait. Presa alde hortan egoteko egonleku politia da, ez badago espazio bat egokitua, hori erran bezala bainatzeko eta da elkargune bat baita ere. Gero herri ingurua, azkenin hemen dugu mendia, baditugu gure txokuak, badugu bostorratz, hor dugu merenderotxo bat, eta bueno, askotan hori bai dela ere elkargune bat, non gustora egon eta bueno, errango nituzke leku horiek, baina, bueno, seguro badirela gehiago, oraintxe bertan ez ezkitenak burutik pasa. Eta herrian urtean zareko gertaera dugun seinalatuak zeintzuk dira? Bueno, errango nuke Bertzerritan bezala, inauterik, eta herriko bestak orain uztailean izan dire, Santiagok, eta listo, bai. Beraz, badago, hauek dire herriko bestak edo egun seinalatuenak, azkenean ere tipikoenak ez, denak inauteak, herriko bestak, eguberriak. Bai, gero egun polita izaten da beti auzolan egiten denin, adibidez, auzolanak egiten direnin, beti izaten da egun bat zeinetan elkartzen zaren herriko jendikin eta gero goizin lan egin, gero bazkaldu eta egun pasa egiten duzu herrian eta egun politak izaten dire, baina bertzela data seinalatuk direnak hoiek, bai. Beraz, herria hobeki ezagutzeko edo maitatzeko zer jakin beharko litzateke, agenda auzolan horiek egiten direla eta herri guztia batzen dela edo zer errango zenukela jakin behar dela Elgorriaga maitatzeko edo ezagutzeko? Egon eta jendikin espaziuk partekatu, hau da. Azkenin egunerokotasuneko martxa hortan jendikin kointziditzen duzu, ez soilik gazten artin, baizik eta adin oso diferentetako jendiak kointziditzen dugula, solasten dugula, badugu elkar komunikazio hori, eta bueno, asko ikasten dela herri txiki batin, beti alde hortatik, ez? Baduzun belaunaldin arteko harreman hortan horrek asko ematen dizu, eta bueno, jendia maitatzera hiletzen zara. Eta etorriko bazen gazte bat Elgorriagara, zer eguneko plan egingo zenioke? Zer eguneko plana? Bueno, egun hortan alfertileki baldin manaiz, alfer baldin manabile, seguruna da kituko gainula herriko estatun, pote batzuk hartzen eta solasten. Hori eguna kabaiera polita izaten da. Goizin energia minimo batzukin jeiki baldin bazara, noski joango zara mendira, eramango duzu mendira, emango duzu buelta bat, herritik, gero menditik, eta, bueno, hau da, ez dakit, goiza pasatuko duzu, hola, gehien bat, gero herrira bueltatuko zara, baino lasai hartuko duzu eguna, ez duzu behar plan tematika anitz bat eskaini. Honek ematen duna da, ez duzula zertan aktibidade bat bertzin atzetik lotu. Ederki. Eta bukatzeko pixket galdetzen dugu gazteratu saioan, zuen inguruan zuei pixket gehiago ezagutzeko, elkarrizketatzen ditugun pertsona ezberdinei. Eta galdetuko dizkizut galera batzuk, zure inguruan gehiago. Zuk bidaiatzea gustuko duzu, Asier? Bidaiatzea? Bai. Ez bereziki, ez da enuken ere hobitan sartuko, baino alduten initen dut. Eta nora joango zinateke gustora edo zer alde ezagutuko zenuke? Bueno, beti harreta deitu izan didate Europa ekialdeko hiriburuk eta herrialde horiek, eta hortik mugitu izan naizenin. Baina, bueno, bai, ibili nintzen bere garaian Polonian, Erasmusa eta bar,
6 hilabetetxo, eta hor probeistu nun pixkot ezagutzeko, ja alderdi hori, ez? Eta mugitzeko alde hortan. Eta, bueno, aurrera begira, igual ongi legoke Latinoamerikatik pixkot ibiltzea, ez? Lagun bat Mexikora doai eta bisita inen diogu, eta bar, ez? Eskusa horrekin mugituko gara, pixkot. Beraz, lehenengo aldia Ameriketara joaten zarena? Bai. Eta gogotxu, imaginatzen dut. Gogotxu, noski. Mexiko ezagutzeko. Bai, noski bai. Eta, bueno, egun bateko ateraldietan zer nahiago duzu, mendia edo hondartza? Izaten alda gauza bat edo bertzia, egia erran. Igual Izaten alda gauza bat edo dekatua bertzia. zauden edo... Bai, gogo eta energia kontua da, bai. Ederkita, iria edo herria nahiago duzu? Hirian bizi izan du naiz, eta bizi izan du naiz hori 6 urte pasa, Donostin, eta, bueno, orain erabaki nun herrira bueltatzea eta horrekin ja, horrek dena erraten du, ez? Denboralditxo bat gustora egon naiz hankanpun, bueno, hirian, baino herrira buelta gustora egin dut, eta orain buelta gustora egin dut, herrian nahiago dutelako, ez? Oraintxe bertan da gorputzak eskatzen duna. Berez, erango zenuke bizitokiak eman dezakela bizipoza? Bai. Zeba ez, bertze gauza batzun hartin. Berez, eta baduzu lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekreturen bat? Itxin bino lasaiago, inon. Eta lasai egoteko eta bizipoz izateko egoeraren bat? Ez, gauza txikik erraten direnak, eta horrekin momentuz nahikoa tiratzen dugu. Eta gustuak irakurketarako gusta baduzu, irakurtzen duzu? Bai. Eta libururen bat gomendatuko zeniguke? Nere gustukoa, dena? Bai, irakurtzeko liburu bat. Igual ez Bai. gustokoena, baina, bueno, liburu bat erraten duzuna, orain burura etortzen zait. Bai, orain udarako novelak, adibidez zera, Steinbecken Las uvas de la ira, hoxe gomendatuko nuke. Hori da niri gehien gustatzen zaiten liburutako bat. Eta filme bat? Filme bat, orain dela gutxi ikusi nun bat, asko gustatu zitzaitena, The Devil All the Time, ditzen zena. Zeren inguruan zen? Bueno, estatu batutan orientatzen da famili bat, zenbait desgrazi pasatzen zaizkie, haiek dire oso sinesdunak eta apoiatzen dire asko fedian, baino faiatzen die beren fede horrek, eta bueno, pixkoti erakusten du nola joaten diren poliki deskiziatzen eta bai, joaten dire deskiziatzen eta erotzen eta desesperatzen, eta bueno, polita da ikustea pertsonaje horiek ze aldaketa duten, ze transizio egite duten, ze pelikulan zehar. Bueno, honekin ja bukatzen dugu, Asier, mila esker handitz zure ikuspuntua emateagatik, ez, Elgorrigako gaztea izan da, eta zure herrira gonbidatzeagatik. Bueno, zehuzea aportatu izanen dut, hau nire ikuspuntua da, eta noski seguro herriko edozein gazte kontatzen altxula nik baino gauza gehiago. Bai, azkenean bakoitzak bizitzen du, bizitza ez modu ezberdinten da perspektiba anitz hautzekin, ez? Hori da. Bueno, mila esker handitz, eta horrengora arte. Bale, zuri, bai, agur. Egunon, Maria, zer moduz? Egunon, oso ondo. Bueno, eskerrik asko gaurkoan gurekin hitz egiteagatik, hori lehenengo gauza. Eta, bueno, gaur pixka bat zure ibilbidearen inguruan arituko gara, ez da zu aktorea eta abeslaria zara. Eta konta eguzu pixka bat nola hasi zinen mundu honetan? Bueno, nik egia txikitatik izan dutela nahiko argi, zein nahi non nire etorkizuna izatea. Eta bueno, naiz eta adibidez, nintzen txikitatik musika munduan sartu, bai antzerki munduan pixka gehiago, ez? Eskolako antzerki taldeetan, ez? Txikitan iten dian horiek. Eta berehala ikusi non nire bokazioa zala, oza, nik enon beste zerrein nahi. Eta behin ja aurrean hasita pixka bat,
sartu nintzenen kantu klaseak hartzera, Zumarragan, ez dakiz zer. Ikusi non, neskela hor bi mundu horiek enekila oso ondo zein izango zen nerea, baina fijo horri ongo nintzela. Eta berehala hartu nion, eta erabaki nuen hori nahi nola ikasi, eta hori izan da oain arte indetena, baina txiki-txikitatik izan dut argi, bagoazera puntatu nintzen, eta hortik ja hasi izan guztia pixka bat eskalatzen, baina bai, oso argi izan dut betidanik. Eta, klaro, oso argi izan zu betidanik, baina azkenean ez da nolabait erraza ez mundu honetan sartzea eta lan egitea. Izan duzu nolabait uneren bat zeinan esan duzun, igual hau hobi da nolabait ezakita aparkatzea? Bai, hombre, nik izan dezortea handia, egia esan, ze, bagoaz pasatu zanetik, jagoazenen sartu nintzen, eta hori izan da urtez eta urtez lana niretzat. Eta gero ja gauzak jundia agertzen, orduan egia da, niko hendik ez detela izan momenturik lanik gabe. Baina badakit iritsiko dela, obviamente, ze hau da, zuk esaten dezuna, hau pixka da, gora eta bera joan lanbide bat, ogibide bat. Igual pasatzen dituzu 2 hilabete lanena tope, eta gero igual egon behartzea urte bete, ez dizula inor deitzen. Eta hori kudeatu behar da, ekonomikoki eta psikologikoki. Eta niri oraindik ez zait tokau, zorionez, espero dut tokatzen bazait ez askotan tokatzea, baina seguru tokatuko zaitela, así que mentalki pixka prestatzen nahi naiz baita. Eta, bueno, goazenen parte hartu duzu, denbora luzez, baina hori baino lehen 2018an bagoaz telesailean parte hartu zenuen, ez da, nola izan zen esperientzia hori? Bueno, pues raroa, egia esan, porque zen nire lehenengo kontaktua telebistakin, zuzenen, eta, hombre, nik neuken argi, beti junez pixka gehiago aktore mundutik, ez? Osea, kantatzea gustatzen zait, eta bueno, ojalá, hemendik aurrera kantatzea pila bat, baina beti neon como aktore nahi nola izan. Eta orduan bagoazekoa izan zen pixka raroa, porque banekin zein zan premioa edo zalagoazenen agertzea, hori zalanek nahi nona, ez? Pasu bat eman telebistara. Baina zan raroa, porque bapaten nien etorren, hori, kantu klasek jasotzetik, pare bat urte, eneon sekula egon da telebista mundun, orduan enekin talent show bat ere, kasik ez da ikusi, orduan neon pixkat, eta izan zen nahiko estresantea. Porque da oso estresantea, asko eskatzen dizun zerbait da, talent show batek, badakizu jende asko ikusten dizula, orduan dakizu presio sozial hori sartuta, baina ezagutu non jende zoragarria, eta naiz eta hasieran gaina ni urduritasunak naiz bat ere ona, oso gaizki pasatzen dut. Eta ezagutu non jende zoragarria, oain ere bizitzan daudenak, eta pasanon super ondo. Egia esan denon, espero, hasieran izan zen pixka gogorragoa, baina gero ja martxa hartzen hasi ginenen oso polita izan zen. Osea, oraindik ere duela 4 urte oraingo Mariak aukeratuko luke berriro, bagoazen sartzea. Eta gero zuzenean ja goazenen, sartu zinen, bi esperientzia horiek alderatuta, ze nolakoa izan zen goazenen parte hartzea? Hombre, goazenen ja zan, kompetentzia puntu hori, ze azkenen talent show bat zan bagoaz, ja etzeon. Ez, ja danak ginen aktoreak, edo hasi berriak, basikamente, moko batzuk. Baina ja geunden lanean, eta ja gindoazen dano gauza berdinera, ez? Baina izan zen, hori, goazen ere oso estresantea da, esan. Zein dezu, 2 hilabete terditan, grabatu behar dituzu 10 kapitulo, dijoa dana toda letxe, martzea 12 ordu egunen lanen, goizeko 8 atxaldeko 8 egunero, uda osoa, eta klaro, hau, hombre, urte balin badamazkizu lanen, ez hainbeste, baina guri lehenengo gauza izan da, iten dezuna, hombre, tristura puntuke oteia asko, eta egoten dira, batez ere, zuk zure egoakin izaten dituzun gauzak, ez porque igual sekuentzia bat etzaizu ondo atera, nahi zenu neharrin eta etzaizu atea, olako gauzak, ez, olako gauzatxuak. Baina bietan, bai bagoazen eta bai goazenen, egia da lankidekin sortzen dela familia txiki bat bezala, ze hain estresantea izan da eta hainbeste ordu batuta jarraian pertsona berdinekin, kasike 24 orduz elkarrekin, nahi eta nahi ez, lazo oso gogorrak sortzen dira. Eta hori da, nik eramaten duten
bi esperientzietatik egia esan. Biak izan dira estresantek eta gogorrak, baina eramaten duten jendea da, vamos, oso goia, bai. Eta, bueno, zuk esan duzu ordu luzez egiten zenutela lanez, eta nola da konpaginatzea nolabait lan hori zure gainerako bizitzarekin, ez? Ba, ez dakit ikasketekin edo, bueno, orokorrean zure bizitza pertsonalarekin. Ba, hombre, erresa ez da, kostau egite zaizu. Bilatzea denbora zuretzat, bilatzea denbora besteentzat, esan nahi, bueno, zure lankidekin sortzen duzu lazoa, baina esan nahi dut, zure zirkulo horretatikak badaude zirkulo gehiago. Daukezu zure bikotea, daukezu gurasok, daukezu familia, eta egia da behin zirkulo horietan sartuta kostatzen dela bilatzea denbora beste gauzetarako kostatzen da. Baina, bueno, ikusten badezu horrekin bai egoten diala bajoi desente. Ikusten duzu, batzutan ematen du automatikoki aizela bizitzen, ez? Esnatzezean, lanea zoaz, bueltatzen zea gauen, lo egiten duzu eta aurrengo egunen berriro, prestatzera, lanera, eta gola egunero. Eta automatikoki bizitzea ez zego inorri gustatzen. Baina, bueno, da pixka bat, nik uste horretaz konstiente izatea ja pausu badala. Eta bilatzea, momentutxoak, ez esatezu, zaude lanen, aizea bazkaltzen, eta esatea, barkatu, baina bain nahiago pixka bakarrik egon. Eta zoazu, zure mobidak egitera, eta hori da bilatzea pixka bat, baina egia da zaila dela, ze fizikoki denbora ez daukasunean zaila da bilatzea. Baina, bueno, ikusten dezunen behar dezula, sin mas, eskatzea momentutxo bat zuretzat, eta listo. Eta antzerkian ere aritu zara, zein izan da zure azken lana esparru honetan? Ba, duela pare bat aste estrenatu genuen Itxatxita, musikal bat, demode produkzioakekin, Xantik Orkostegik eta biok, eta hori da oain egin dugun azkena, oain nabilo eta tantakarekin, mi hijo solo camina un poco más lento, antzerkiarekin, horrekin pira oso luzea daukagula, egia esan, Sevillara goaz, Madrilgo data bat itxoiten egia, eta hemen Euskal Herri mailan desente, bi hizkuntzetan daukagu. Eta oso pozik, antzerki munduarekin egia esan, super pozik. Egia da, jendea ez daula baino ituta antzerkia ikustera, normalen diru daukezuren aurreztuta jendek nahiago izaten du pelikula bat ikustera, antzerki bat ikustera jute baino. Eta hori pena bada, antzerkia kultura zoragarria da, baina jendea ez dago ituta ikustera. Baina, bueno, sortea izan dut justo bi konpainia hauek pixkata hundigo diela, eta bueno, sentitu dutela beste modu batera hartu nautela, ez? Eta bueno, ba hori, animatzen zaituzte danok antzerkia ikustera etortzea. Eta, bueno, zure ibilbidea ikutsita, gauza askotan ibili zara, ba hori talent show batean ondorengoa zenen, baita antzerkia egin duzu, zeinekin geratuko zinen edo zein esango zenuke igual zuretzako erosoena dela? Ba ezakit, a ber, ni naiz libra, orduan kostatzen zaitera ikartzea pila bat, baina, eta oraindik sentitzen dut ez dutela erabakirik hartu behar, eta nahiago dut mundurik ez baztertu. Ze, beti galdetu izan diate baita, ez nahi gauzu kantatu edo aktore lanetan ibili. Ba, oraindik ez dut erabakirik hartu nahi. Egia da, ikusi dutela antzerkiek ematen dutela zerbait, telebistak ez ditenak ematen. Dala, zuzeneko nervi horiek, zuzeneko gauza hori, zerbait gaizkiten badezu konpondu behar dezula zuk zure baliabidekin, ezin dezula errepikatu, ezin dezula, eta nervioa desberdina dira, egoteko moduak oso desberdina dira. Eta egia da antzerkiaz baiten bintzen nahi naizela, pila bat. Baina ez dut alde batera utzi nahi telebista. Zinema adibidez ez detin, eta dauketo gaindik espinita hori, zinema egiteko desiatzen nago. Eta orduan oraindik ez dut erabakirik hartu nahi. Hemendik urte batzuk hartu behar badet, hartuko dut. Baina oraingoz, bueno, maite bendutan nago mundu guztietaz. Así que... Ba, lasai oraindik denbora daukazu. Eta orduan, zer esango zenioke nolabait, aktore lanean ibili nahi duen norbaiti, baina behar bada ezakita ausartzen ez dena, pausu hori ematera. Zer gomendio emango zenioke? Ba,
Hombre, ulertzen dute beldur hori pixkat, ez? Da mundu bat ez dena erresa. Lehen esan dugunagatik, ez? Momentu baten zaudelako hemen eta zaudelako 2 urtez lan pilo bat iten, igual, incluso ingreso dauzkezu onak, ezak zer, baina gero igual pasatzen duzu urtebete lanik egin gabe. Eta hori zaila da. Eta gertatzen dana urtebete horretan izan daiteke pixka bat zure egoakin egotea denbora guztin estarekin, igual ez de balio, igual, emozionalki gogorra da lanbidea. Baina hain da politza, benetan esate dizuet, norbaitek nahi badu egin, kultura behar da. Kultura behar da, jendeari gustatzen zaio, eta egitea gustatzen bazaizu, hain da zoragarria, hain beste gauza eskaintzen dizkizu, bai antzerkiak, bai telebistak, bai danak, hain da polita ematea, eskaintzea denbora guztien, eta obviamente feedbacka jasotzea, jendeari gustatzen zaionen iten dezuna notatzen dezu, eta hori ere gustatu egiten zaizu. Baina nik uste dut, nik beti pentsatu izan dut, ametxengatik bai inberrala borroka. Ez dut esaten dana utzi behar dezunik amets batengatik, hori igual da asko jokatzea. Baina nien naiz segurantzak hartzen ditu horietakoa. Nahi etzait diruditzen ikastea sartu behartzela gero lanbide bat izateko, gero familia bat izateko, eta hori guztiak osteatzeko behar dezula segurantza bat, ez gustatzen horrela pentsatzea. Nahiago dut, ni naiz pixka bat metakin lan egiten duen pertsona bat, ez nahi gustatzen zait, ez dakit, nahezula zure bizitzan, Oscar bat nahezula irabazi, Goya bat nahezula irabazi. Jarri hori meta bezala eta egin aldezun borroka guztia hori lortzeko, orain, nahi badezu segurantza bat izan atzetik, adibidez nik bezala, nik karrera bat ikasten nahi naiz, baita, UPV-en. Eta, bada da pixkat. Ez zait irtetzen nahi detena, bada izateko beste zerbait. Ez da derrepente egitea kriston saltoa. Baina nahi iritsi zait, ametsak daudela betetzeko. Bestela gero zaude, imaginatu mendik ezak izan bat urtetara, hori euskazu aurrak, zaude ezkonduta eta pentsatzezu join izan manu. Eta igual, hain gazte gehala momentua da, eta gero gustatzen ez pasaizu, utziko dezu, ingo ezu beste zerbait, edo ikusten maizu ez dijoala ondo, ikasiko ezu beste zerbait, hain da gauzak gaizkiteko momentua. Eta hori, nahi badu norbaitek egin dezala, kultura behar da, hain gazte gaina behar ditugu gaztek kulturan, eta momentua da, COVID-an ondoren mundu guztia da ideia pila batekin, mundu guzti nahi ditu gauzak egin artistikoki, hasiko hain da momentua ikasteko. Eta ikasteko gaina aukera asko daude Euskal Herrian, eta antzerti eta antzerkiarekin zerikusia dutenak, eta bestela, Madrilera, lo que sea. Baina aukera asko daude, eta nik uste garrantzitsua dela aprobetxatzea. Beraz, zure esperientzia, ez oso ondo, speech motivazionala hau ea norbait bultzatzen duen bere ametsa jarraitzera. Eta, zure esperientzian azkenean esfortzua egiteak merezi du, ez da? Bai. Azkenen, hombre, gauza da baita, sortearekin ere lan asko egiten da, honekin, esan nahi dut. Behin hankasartzen dezula puntu batean, egia da, erresa dela jendeak zu ezagutzea eta pixka gehiago deitzea, hortik aurrera. Baina, hankasartzeko esan nahi dut, norbaitek zu ikusteko lanin behar da aurretik, eta hartu behar dira erabaki garrantzitsuak, eta iruditzen zait oso polita dela baita burun eukitzea gauza horiek, ez eta egiten badet ondo, eta egiten badet gaizki, eta nola indezaket, da pixka bat zukitea borroka zure ametxengatik, eta nahi hori oso politik zait. Bueno, Maria, ez dakit zebe gehiago gehitzea edo kontatzea gustatuko litzaizuken. Ez, oso gustora galditu naiz. Esan duzu esan behar zenuen guztia. Bueno, mi esker gurekin hitz egiteagatik eta zure esperientzia kontatzeagatik. Plazer bat, eskerrik asko zure gonbidatzeagatik. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.